badakizue, datorren domekan, apilen zean, zaran memaistoa egune dala, eta hori ospatu egiten da, eta Txugurutxu eta Alkartea ortida demanu, izaten da hori antolatzen arduradun, eta bar, ez? Eta aurtengoa bat, pentsio egin duen, euskerak badaukala historia bat, jasarpenaren eta debekoaren historia dana, eta horren gainean, gure historia eta horren gainean, oso gauza gitxi azaldu da, ez? Orduen, gaur, jentzatu, egun pare bat begiru egun denago egun hori baino, horren gaineko itzalditzuret edo ekitalditzuret egite. Eta horretan aditu, Aitzol Altuna daukagunen, Galdakostarra bera, bere izatez ekonomistia da, baina aditu da gure Euskal Herrian historiari buruzko hainbat arlotan, eta gai hau, el euskera en los estados en los que se ha hablado, horretan aditu da, Navarralde aldizkarian eta artikulak baditu oso interesgarak argitaratute horren gainean, eta gero bere blogak badauka, bai? Blog horren informazioa zabalduko dugu, eta jenteak interesik badauka bere lanak eta irakurtzeko, oso gai interesgarria ditu. Eta beragaz, apurtzu betik hasiko dugu euskeraren historiari buruz. Gauza handirik ez dakit, bai? Beste gari, etxolegaz iztez ditu. Arrastion guztuei, amiku Arrastion. Arrastion, horre. Bueno, berak izan bezala Galdakostarranaz, eta Bizkaiaz berba ingan normalean, baina normalen altuan egiten dudanean, batuera egiten dut, ez, oitura batik. Bakatu egin guztazuen, naztu beten badut, batuera eta Bizkaiera. Anedota bategaz gure otazi, atxo gabean egon nintzen, repasatzen apurbet transparentziak zemen nagusina azteko, zen beritzi urte egiteko, magisteritza ikasten ari da UPU-en, lehioan, eta lagoazetan amaitu dago pasadan urtean bere ikaskuntzan dugu, lagoazetan ikasen eban. Eta amaitzerakoan ez dantzan, zer deritxozu, da zan eustan, ez niken ez ebez rontaz. Sortxe urte, meretzi, ikastolak umea, eta Euskaldune eta honetan aritua eta askotan goza asko esan dutxie, zeme alabei, eta bera konfeseu dau, hemen gaur entzungo zuzan gauza gehienak, denak ezeki izala. Zeratik, horrendik hau ez da alako ikastoletan irakasten, hortik horra pentsa. Nire bloga horre ipintzen dauana da, Leobi Navarra, horreko zue laurun artikulu euskal gauzetaz. Eta liburu bireko daz, Amazonen erosiretik esanak eta gaur hori baino dugu honetaz. Da purret provokatzailea titulua Euskera, los estados, los que se ha hablado. Beti pentsatzen dugu bakarrik Espainian eta Frantzian berba egin dela euskera, ez? Hori dagia. Eta hortik hasiko gara. Denok uste dut ezagutuko zuela Koldo Mitxelena, euskal linguistarik importanteena, pasan mendekoa, gipuzkarra, bera arrenterikoa. Eta bera esaldi badauka, euskararen benetako misterioa bere biziraupena da, eta ez bere jatorria. Jatorria, ez dakigu, baina hemen 3.000 urtez, bentsat, berbagin da, bentsat, dala jatorria, baina zelan bizi iran izan da urte eta mendeetan. Oso erreza da, erantzuna. Ez dakit berak badaki reflexionago egiten da, baina bera botatzen da bandera. Eta esaten da, Erromatarri imperioa egosi zanean, 5. mendean, Euskaldurak gure burua antolatu genuen. Baskoniako dukerria sortu genuen. Baskoniako dukerri hori gaurko Euskal Herritik bere mugak oso iparralderat egoadera ditu. Orduan ez hain urruti, baina gorantza garo nahi bai inguru horretan, oraindik bazegoen Baskoniako herri hura. Baina zeratik esaten dugu herri bat zala edo kondado eta aman komuneko kultura bat zeukala. Gero eta gehiago induzketetan hori agertzen dalako. Araban eta Bizkaian adibidez, Argineta, Mesterika, Momotion, Finagan, Ernotxarren, Galdakanoko Amurenen, Karrantzan eta Diman ere bai, agertu dira horren astarnak. Zelako astarnak ero ikusiko dugu dimekoak, ero misterio txoan ditziko dugu. Baina adibidez, honek gerrarako arbak, neko guztietan. Horrek dira alejandrinak, ez dira aizkorak egurra moztutukoa. Dira jaurti izateko eta beste bat irotza provokatzeko. Finaga, Ereño,
Aberrizketa pasan urtean barrio induzkatu zen eta barrio agartu ziren azterna hauek, badakizu Arrigorriaga dela. Momentu ez da oso ezaguna, baina txango bat egiteko moduan basauzie, komendatzen dutzuet, orain goian, bertoko hierria ikustea, ze hor goi erdiaroko hierria hobeto kontserbatu dena baita. Zagutzen dozu arkin eta ez dira horko horra erandakoak dira, baina hor oso polita dabe bai ikustea, ezta? Garaiaretakoak. Baina induzketarik importanteena eta errevoluzio bat izan zena, gure historian arkikuntza izan zen. Zagutzen duzue? Aldaieta. Aldaieta agertutako gauzak Benfinagan edo Kortezubin agertu izan dira, barriro gerrarako jendea. Eta zehati da importantea, beti izan digute hemen baserritarrak bizi zirela, mendietan, artzainak eta horrelako gauzak. Hor ez da hori agertu dira gerra gizonak, armez lepo, eta adibidez lepoko hori Baltikoko Anbarragaz eginda dagoen. Oda komertzio internazional bat be pasaukatela. Generazio ezberdinak, umeak be aiztoagaz, laronagaz, ego ganibeta, zean hori mentxa ganibeta esaten dabe, ganibetagaz enterrente. Eta hori bitxiki begi bat da, zer nortzu dira horiek. Espainiako historian horiek bizigoroak behar zuten izan, garaiagatik. Bizigoroak ez dira armez enterratzen. Baina arma hauek bitxiak dira, Kortezubin Finagan ez. Behemon dira, den ikusi dugu Araban, Ugoi Nafarroan, Iparraldean, Gaskoinan, eta ezberdinak, Frankoen gandik, ezberdinak oso ezberdinak bizigoren gandik. Orduen, kultura komuna, herri bat, podere bat. Azkenean, zer da estatua? Egia, ukian dugu asko, baina definizioa bat da. Lurralde bat, gobernu bat, herri bat, eta horren arteko araudi bat. Hori gertatzen denean, eta repikatzen denean urteetan, hori da estatu bat. Orduan hemen guzti hori moten da. Dauz gerrariak, da berriak, da undaka urteko historia bat, agertzen dena Frankoen testuetan, edo Bisigodon testuetan, eta berri agertzen gara Baskoia, deitzen da bien, esango hilekin. Baskoia berez ez da euskalitza. Guk euskeraz ez dugu baskoa naz esaten. Kanpotik sonimo bat da, sonimo. Endonimo da zure burua zelan deitzen duzu, sonimoa kanpotik. Oso zabaldua da. Japonesak dira niponak, japonesa da txinos. Ungaroak dira magiarrak, helenoak dira grekoak. Oso arrunta da, batez ere zure hizkuntza, inguruko hizkuntzen gandik asko berizten denean. Gure kasuan eurek baskoia deitzen gaituzte, gure hizkuntzan beti hitz bat bakarra da, ez dugu ezagutzen besterik, euskaldunak ziren. Krisketak, interesantea, gero eta gehiago. Krisketa gero eta gehiago. Hasieran, aizkorak ziren oso importantea, gero krisketak agertu ziren, barriro hemen bakarrik. Gure muga horretan bakarrik agertzen diren gerrikoen krisketak. Eta ceramikan, Araban, esaten da induzketa hauek egin da bezanak. Berriro ere argi gelditu da Arabako historia horreko biztanleak goi erdiako horon oinoleko zuzenak direla. Hau da, pertsona hauek erabiltzen duten armak, erabiltzen dituzten simboloak, mendeetan mantendu izan dela. Horrek esan nahi da, kanpotik ezala inor etorri. Berriki ere horren dela urte gutxi genetikoki hori demostratu izan da, ez dago lauki, nahazmenduan dirik ez latinoekaz, ez aurreko zelta, bizigodat horregaz asko gutxio, baina aurreko, historia horreko jende edo herri horiekaz edo gulauki harremanen genetikoki, bai, kulturalak beti ongo dira mugetan. Eta horrela, 5-6 mendean, sortzen den dukerri horrek, hainbat eraso okiten dauz. Berango bizigodoak, eta 711 urtean, nortzu sartzen dira hegoaldetik musulmanak. Alabatxik erneak, beste gurean esan zuen musulmaniak. Musulmaniatik etorri ziren musulmanak. Afrikatik etorri ziren musulmanak. Eta Bisigodo imperioa 3 urteetan desagertu gintzen. Momentu horretan, eta ez da, oso importantea da, Rodil, azkeneko Rodrigo gero gaztelanuta Rodil, Bisigodoen erregea, Iruñan zegoen, baskoien kontra borrokatzen. Hori interesgarria da, datu hori askotan astu egiten da. Zintuzten menderatu Bisigodoak. Eta ja euskerari buruz zer dakigu garaiaretaz. Bueno,
liburuan dekozu ez, bai, historia horreko euskal hitzak non agertu dira, eta guzti hori naiz horretan sartuko, baina bai, euskara lehenengoz noiz agertzen da idatzita. Eta musulman bat izan zen, Hueskako musulman bat. Arabez idatzita noski, Martzuk euskara zeukan izena. Hueska bokalak alderantzizik pintzen baduzuz, euskara agertzen da, ez oso garbi ikusiko dugu hori. Gero, testuetan horren agertzen dela euskaldunak zegoela, ez? Eta zer gertatzen da gure barriro historia apurtuen dugu euskaldunak. Beti izan dugu dituzte musulmanak eta kristauen kontra, ez? Ez da gure historia hori bez. Gu musulmanekin, batez Iruña herrian, Iruña lautada horretan oso duruan ginen. Ez? Banukasiarrekin. Banukasiarrak demostratuta dago genetikoki ez zirela Afrikatik etorri, baizik eta bertoko jendea zen, bai Afrikako jendea bai zegoen, baina baita agertu diren euren enterramentuetan, musulman enterramentua, zumetkitara begiratuta, euren simbolokaz, oso arreza jakiteko horrediena, genetikoki euskaldunak ziren bertoko jendea zen beban. Ez pentsatu musulmanak kanpotik etorritako jendea bezala, garai honetan edo horrela. Bi borroka importante dekogu Frankoen kontra. Azkenean gure erresuma, ez bizikodak, ez musulmanak, ez zuten sortu arazi, baizik eta Frankoek. Bi gerra dauz importante, 1778 garren urtekoa da historiara pasatu dana. Frantsesez idatziteko lehen testua hortaz ari da, ez latxan sonderlan, abuztuaren 15-ean, ez hori beste talde bat horregak taldeko naiz, eta horregak taldeko maskatasun eguna, pasai doni baren, ospatzen dugu beste jente asko joten da horrea gara, eta egun hori da guretzako importantena, imperialismoari stop egin edulako, gelditu egin edulako Frankoen imperialismoari. Bestela orain frantsesez arituko ginen. Eta hori esker, Bastoniako dukerri hori berrantolatu zen iparra hegoaldetik, eta sortu zen ja erresuma bat. Beste estatu guztiek, beste erresuma guztiek onartutako erresuma bat, eta 1000 urtez mantendu zala. Beti barriro, pentsatzen dugu hartzaia ginela, ez ginen hartzainak, hau da, garaiaretako gure gotorlekoa, Kastillo de Mota bat, eta harresi oso potentea, hau Iruñean dago, Iñaki Zagarrok induzkatuta, gaztelotaz bihendakien pertsonak. Hau zan, garaiaretako gure gotorlekoa esan zu pentsatu, baserritarrak edo horrelako pertsonek, musulmanen ejerzituari, Frankoen ejerzituari, bizigodolko ejerzituari, gaurko amerikano, ruso eta txinoen kontra aritu ginen. Garaiaretako ejertzito potenteen kontra aritu ginen eta garaitu gendu zen. Bestela, ez ginen hemen egongo. Eta hori da eneko aritza, semeak izen hori dako. Eneko aritza. Nozan eneko aritza? Igualdeko baskoien artean, eurek bat hartu zuten buruzagi eta errege. Seguramente bere burua zuen erregetzatatu, baina kanpotik, emir deitzen dutxie edo errege deitzen dutxie eneko aritza. Eta eneko aritzaren anaia da musulman bat. Anaia amaren partez, honekaren partez, zan musulman. Leheniko zen duguna, musain musa. Oda, musulmanen artean, iparraldeko buruzagi edo errege importantea. Cuarto rey de la península estatzen dutxi, historia berri batzuk. Honen bere anaia. Eta horri esker, tapoi bat egin du musulmanen kontra. Oda, bere eskutua, Aragoiko eskutua eragertzen da. Bueno, bere zandakoa, abuztuaren 15-ean, pasaian, masoazieran, nakiko da zuez, eratikan egiteko. Eta euskera, nola jogetan, bitu, katalaren artean, euren Mitxel, eren Koldo Mitxelena, Joan Korominas, ez Korominas, catalanes. Eta Wikipedia jartzen da, la lengua vasca Dorris tuvo una gran vitalidad y prestigio en la baja antigüedad y alta edad media. El territorio que se hablaba era notablemente más amplio. Llega Aragón, llega Cataluña, dauzto ponimiaren inguruan, ikusten duzu ese portzentai dira baiai horretan euskeratik eratorriak, ez? Hizkuntza horretan. Mapa baten baskosaz beharrezago ikusten da, ez? Hor ikusten duzu Andorratik, eta Gladeon arte gutxi gara bera, hori izango zen, euskararen edapena 400. urtea, txedoko zuen urtea. Ez? Uneko mapa zehatza, txikiz-mikiz bagara, eso zer, kendu edo gehitu daiteko, eta zer gehitu. Nik anekdota badauk, Andorran, ez dut nuen Andorra, Andorra kasualidades, horrein dela urte pila bat, oso gazte nintzena, Madrilen, bertoko turismo ministroagaz egin nuen
itxaldi bat, edo lan topagune bat, beste gauza batuetaz, eta bera galdetu guztan gero pertsonak bizu. Zeratik handoran deko goroin beste euskal toponimia. Ez? Bero konturatzen dira. Itxabera, seguramente euskera dago ez. Eta, ze gertatu jakun, 10. 8. mende horte, 7. mende horietan, badako guz beste eraso batzuk Asturia, Lengo Franco, musulman guzti horrek, egiten dutena da, euskera atzeraka joan hasieran, baina 10. mendean, 1000. urtea gutxi gorabehera da, erdiaroko euskera gehiago zabaldu zen momentua. Eta aurrera eginean, ordurako galduta zegoen Rioja edo Castilla Zaharra esaten dena, Merindades eta guzti horretan, eta baita iparraldean. Erresumak goia jo zuen errege bi horrega, Sancho hirugarrena eta bere semea Gartzia laugarrena Gainarako egaz. Ez do nik esaten Arturo Kampionek, adibidez, 19. mendeko euskal historialari importanteenak esaten dau, Antxo hirugarrenak bere semeari toda la población euskara eman ziola. Menéndez Pidal, historialari española franquista, baina oso ezaguna. Sancho el Mayor quiso unificar el gran reino navarro, predominantemente vascón por su lengua. Euskalduna, san lurralde guztia bere semeari utzi etzan. Eta Anakleto Ortuetak, Aneuren sortzaileak esaten dago. Sancho hirugarren el Mayor eligió solamente las fronteras del Estado vasco. Es el genio tutelar de la nacionalidad vasca. Gracias a él sobrevivimos como un pueblo. Hau da, berak argi daukate, euskara aurrera gine ban, zergatik estatu bat sortu zelako euskaldunen artean. Edo ben sortu genuen, ez? Agirre, hemen Agirre lehendakaria, pentsat, kuku bat, edo berak esan dako hitz batzuk. Aurreko baten azaldu neban bezala, bera Parisen zegoela, gero ies egin zuen Nova Yorkera, eta han katedrada bat lortu eban, eta iritsi zuen ezakiela gure historia, zazizan bere historia lantzen, eta azken egunen arte hiltzan gure historia berri idazten. Berak ikusi zolako, idatxita ezagoela, ezagoela nahikoa, ezagoela ondo. Eta berak esatetan, nik diot, Antxo hirugarrena nagusiak, ez zuela soilik, nazioaren batasuna sentitu, gainera Estatu Konfederazio elkartu bat egiteko gai izan zen. Monarkia Pirinaicoaren Germanian inbaditzaileen aurkako 300 urteko borrokan sortzen da Euskal Nazioa. Berak gehiago esaten da, Euskal Nazioa sortzen da Baskonia eta Nafarroko Erresuma horren urte mende horietan. Kanpotik etorritako erasotzaile horien kontra defendatzeko sortzen diren instituzio eta berrikuziko guzan mendeko zuzan oraindik instituzio horietan. 11. mendea goia jo bat gendun, gure desastre totala 12. mendea izan zen, zuen asko iraun. Zeratik, Aragoi Nafarroatik bereizten da, eta ja musulman Zaragoza guzti hori konkistatzen dagoenean, iparralde hori euskaldun hori egiten da nahaztu beste jaz, eta gutxiengo bat bihurtzen da iparralde, Jaka, Jafetania, antzineko baskoi horiek gutxiengo bat izango dira Aragoin territorio handi horretan, beste egualdeko guztiak zan euskalduna. Iparraldeko Lapurdi eta Zuberoa Akitana Inglaterraren esku gelditzen da, gero 15. mendean Frantzian geldituko dara, baina momentu horretan ez, beste 200 piko urtez hor geldituko dara, eta Gaztelen erasoak, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta Errioxa konkistatuak izan ziren Gaztelagatik. Eta bakarrik gelditu zen, Errioxa Alavesa eta Nafarroa garaia independiente eta base Nafarroa horrek. Hiru zatiak, orain barriro zatitu, pero zatitu zirenak, gelditu ziren beste 300 urtez independiente. Eta garai honetan, hegoaldeko azkeneko erregea gure zebea galdu bai zuen, baina, bere semea eta bere azkenekoak izan ziren hegoaldean bakatu Nafarroko sartalde honetan. Euskara lingua navarrorun zan eban zala. Da, momentu honetan, Nafarra izatea, euskaldun izatea sinonimoak ziren, eta mendetan horrela izatea. Aragoin, azkenera arte, beti Nafarra izatea euskaldunaren sinonimo izan da. Gaztelanez. Gaztelan, Bizkaino esaten zen. Bizkaino zen euskalduna. Bereizteko, Nafarra estatua eta euskaldunak. Nahi zuten bereiztu eta Bizkaino. Bizkaino zen Gipuzkarra, Bizkaino zen Zuberoko pertsona bat, eta Aragoinez, Aragoin deina ginen Nafarrak. Bakoitzan bere hizkuntzan, holan tratatu gaituzte.
1934 urtean ikusten dugu gaurko Euskal Herriara dero arte eta Rioja. Hau da, Nafarroko honek dira, Nafarroko mugak, 1934 urtean, oso lehenengo borrokalaria izan. Aragoi barandu izan, baina oraindik euskara berba egiten zen, mugetako lurralde horietan, ikusiko dugun bezala ez da. Eta kasualidadea ez da izango, ze Aragoin da euskararen kontrako lehenengo testua, dokumentua, dekretua, araua. Non, Huescan, Huescan beran kapitalean, 1949 urtean, bertako merkatuan, ezin da arabez, hebreoz eta baskuent hitz egin. Testua berripikatzen da 17. mendera arte, hau da, 17. mendera arte behintzat, Huescara joten zen jendea merkatu horretara, euskalduna beba zegoen, seguramente, jakatik edo goragotik etorritakoa. 17. mendera arte, eta beretsi 20. mendera arte heldu ziren euskaldunak, hor mugan, Sagierreko mugan, dagoen un kastillo eta leko horietan Aragoin. Aragoin bera, ikusten duzunan, eskolatik oso horraz itzultzen den toponimia da, ez da, goiko arranak edo. Hemen da beneko aritzaren bebai eskultura euren armarrian, aman komunea izan gendulako gure jatorria. Eta hori igertzen da batez ere foruetan. Euren foruak gero Kataluniara zabalduko zirenak eta gureak Piriniotarrak, derecho pirenaiko esaten da. Horren barruan kokatzen dira Aragoikoak, gureak. Ikusiko dugu ze berezitasun dekon horrek eta ze garrantzia dekon horrek ze bai dauka. Izango zan mapa bat, horiz, pentsatzen duguna erromat aurretiko euskera nondik arte berba egiten zen. Rosas, Andorra eta hori 5. mendean gutxi gora ere, 12. mendera arte, eta ikusten duzue. Gaur egun, hau da mapa historiko bat, baina bada pertsona batek, gero ikusiko duguna, Peio Monteanok, eta hemen, ez batez ere Nafarroako hegoaldean esan hain mantendu zen oraindik mende batzuetan, ikusiko dugu. Adibidez, hor ikusten dugu Arabako Errioxa, ez da hor punta horretan, ez? Hor egitetzen da punta horretan, hor bada La Guardia eta El Ciego eta guztiak. Hori mantendu zen Erresuma barruan eta 1461 urtean konkistatu bienean Kastelarrek, orduan hasi zen galtzen euskera. Ez da kasualidad, orduan arte euskera mantendu zen, hortik aurrera kalera, eta 16. mendean, el Valle del Ebro Alta y Navarra, eta momentu horretan gaztelera erromantzietara pasatzen denean. Aragoin Nafarra erromantzia eta gaztelera erromantzia horietara pasatzen denean. Eta Peio Monteanok aldatu dago apurbet gure historia. Peio Monteanok pasan urtean ezagutu neban oso pertsonai importantea da uste dut, zer da dena errepasatzen, Koptos Kamaran eta Nafarroa Garaiko Iruñako dokumentazio guztia ateratzen ari da, ez? Eta euskalduna da. Euskalduna ez bakarrik euskara dakielako, baizik eta euskal zena dekolako, eta huden ez da bardina. Guk hor ikusten dugunean, berak, ondo lantzen dau gure ikuspegitik. Eta bera ja demostratu egin dau, Nafartarren 8tik 10 konkistatu izan zanean, euskaldun elebakarra zala. Bizi zen tokian, ez zegoen gaztelarik, ez zegoen beste hizkuntzik. Eta hegoaldean be demostratuta dau, euskara, mozarabea eta hainbat hizkuntza berba egiten zala, gaurkotu dela inguru horretan, baina adibidez, albaitari izateko, euskaldun behar zinan izan, ze bagoen jente pila bat, batiz ere Nafarroko parraldetatik edo Iruñatik etorretakoa ezekiena errerarik ez beste hizkuntzik euskara ezenik. Orduan, duela bizi izan, talde importante bat, euskaldun elebakarra 16. mendearen amaiera arte behintzat eta 17. mendearen hasieran. Eta hau ez duzu ezagutuko. Edo bai. Azken errege euskalduna. Eneko aritzan noski euskalduna esan, bere semea eneko deitzen ere bai, horrek euskalduna dira seguru. Eta Pirinotako guztiak, 12. menderakoak euskalduna ziren, seguro ez da basaguntzen. Ez da problemarik, hori izateko. Baina euskalduna da. Zer gurasoek nahita euskera ikasi bar zuela eta Nafarroko kortera eraman ebien euskera ikasteko eta horren badakigu, ez deko idatzirik, baina badakigu bintzat euskera zeik. Eta hor da, Enrique Bigarrena Zangotxarra, el zangoezin ordenaz.
azken errege euskalduna, pagaldean eta hegoaldean, hegoaldeko azken erregea, Baxe Nafarro bakarrik territorio horretan egon zen lehen erregea izan zen. Eta euskalduna bakarrik euskal zena zeukan, babitu. Haunek, urzainki behar ezaguna dudan beste pertsona bat, eragina historialari askok igual ezagutuko duzue. Nahiz eta dokumentu ofizialak latinez edo nafarre romantxe ezberdintan egon, eta hori normala da. Pero ikusiko dugu, euskera noiz hasi izan idazten, eta latinetik edo romantxetik ezatu zen beste hizkuntza batzuk, garai bardinean hasi zirela idazten. Latinetik ezatu zen hizkuntza, latinaren errestasun horregatik, idazten zegoelako, harina egin ziren idatzi, baina beste hizkuntza batzuk ez, garai bardina hasi ziren idazten. Eta euskera dagoela como lengua principal a clase dirigente, hori demostratu da gutunetan, badauz gutunak, nahiz eta ofizialki romantxe baten idatzita egon, euren artean euskeraz berba egiten dabela. Los altos cargos de la administración, los miembros del Consejo Real, los tribunales de justicia, la Corte Mayor, audiencias reales, Cámara de Cautos, que da importantena, ekonomia manejatzen dagoela, los escribanos reales y notarios. Baina esan hortan gelditu. Era bakarrik esan dut, izan zen 3 estatuko errege. Bat printzea, Andorrako printze izan zen Biarnoko bizkondea, zan independentea, eta Nafarroko erregea, bakarrik Baxe Nafarroan. Han sortu behar izan zuen gorte txiki bat, deitzen dara kantzilleria bat. Esalako erresuma osokoa eta kantzilleria ditu txan horri. Hori da dokumentatua dagoen, lehengo lekua, non hor parte hartzeko euskera behar dozu jakin. Nafarra izan behar zara, eta euskera jakin behar dozu. Magistratu, epaile izateko, parlamentari izateko, eta gobernu horren parte izateko, baldintza bi zegozan. Nafarra izatea, eta euskaldun izatea. Hor da, lehenengo dokumentatua beharrezkoa dela, lehenengoa eta azkera usteate. Dokumentatua dagoela, euskara beharrezkoa dela, magistratu, gobernadore, edo gaurko gobernari edo alkate izateko. Baina ez da hortan gelditu. Hemen egozan revoluzio bat. Ez duguna ondo ikusten gure ikuspegitik, gainera hegoaldea muga jarri bien, hemen egozien katolizismoa, eta goian protestantismoa zizan. Protestantismoa moten dau, protestatu egiten da bera. Ez da protesto, zer da protesto, horrek katolikon kontra esaten dabe. Ez dena latinez dekozue, eta apaisa bakarri daki latinez. Apaisa latinez irakurtzen dago, eta gero esaten da hori pintzen dagoela ez daki zer, eta hori sinistu behar. Eta protestantek esaten dabe, ez, gure hizkuntzan, gure dugu testamentu aukitea, gure hizkuntzan gure duguki Biblia osoa. Eta honek, horreitzen dabe, momentu enten dirutxa bat balio dago itxupen bat eta liburu bat ateratzea, eta ezin dauzu guk emekoak ezin gongo genduke, behar da aberatzea izatea hori egiteko garaiaretan, imprenta batera erobateko eta ale batzuk ateratzeko, eta hori egiman Joana Hirugarrenak. Lizarragarrenak, 1571. Lehenengo liburua, Etxeparrena, Enrique Hirugarrenaren korteak horrendu dautxan. Osan apaiz bat, herriko apaiz komun bat, horrek ezin zuen hori egin, zinizkoa zen. Baserati bat erostea bezala izango zen. Ez horrenko txorra bat esategatik, baina ikusteko oso garestia zala liburu bat ateratzea. Eta finantziazioa Enrique Hirugarrenaren korteak eman dutxan. Liburu hori, Lizarragaren testua Joanak horrendu bane. Eta hau da, Enrikeren alaba, eta hau da, Biloa honen zemea ez da. Enrique Hirugarrena, zoritxar bat dugu gendun beragaz. Enrique Hirugarrena, Frantziako erregea bihurtu zen. Enrique IV, Paris bien baluna misa. Zer zan, Nafarroko errege, eta momentu baten, Frantzian dau gerra bat, Guerra de las Religiones, biltzen dira 3-4 errege bat Pastearen atzean, eta azkenea honen buruan, beraitaren partez, Borboi azalako lehenengo Borboi erregea, eta bere buruan amaitzen dau koroa hori. Eta horren da, Nafarroko erregea eta Frantziako erregea. Baina Frantzia oso itxela zen, eta Nafarroa txukia. Hala ere, berari esker, Azularrek eta inguruko guztiek sortu den Sarako lehenengo euskal literatura hura. Berak ordenduta, berak naiz eta hegoaldeko jentea izan, Nafarra bazan, sartu alzan, Baxe Nafarroatan Mesamon eta aurrera jarraitu, eta paisa izan, eta hori esker, Azular, naiz eta Baxe Nafarrez izan euskeraz, eta ditu zan, hegoaldeko, konquistatoko dago lurreetan, eta
iparraldera ies egin eban, eta herrike laugarrenak iztzi dutxon, baiz izaten eta bere lana aurrera baten, eta hori esker, idatzi eban gero liburua. Bueno, eta horre, Zesperek esan zuen, korte hau izan zala la maravilla del mundo, ez? Navar, sol bide wonder of the world, ez? Horregatik, izin ziren errebin renacentistak, bai Juana, bai Bidea. Eta lehen esan dakoa, espainoles bai egia da, 1972an, baina aleman batek egin eban lehenengo liburua imprimatu. Frantzian, Inglaterran, Portugalen, baina bitu guk, 1954an esan dugu, 1955an, eta Errusiaraz 1954an, beste imperioak bitu zelako hizkuntza eta gu baino atxera. Albaniarra, hau da, lehen esan dakoa. Horren hizkuntza izoratuak, beste batzuekin erlazionak ez dakugunak, eta horak gauzteiakien asko idazten. Horren ematen nabarreza dela, baina garaiaretan, ikusten da ez. Bueno, Euskal Herria esaten dugu, ezta? Pedro Agerre Azularrek geroan esaten dugu zein honiz moldez, eta diferenteki mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa garaia, Nafarroa beran, Zuberoan, Lapurdian, Bizkaian, Gipuzkoan, Araba Herrian, bezaten dugu, eta bertxa honiz lekutan. Lazarragak, egualdeko lehenengo liburuan, idazten da Antzinako liburuetan, zeinen ditut, pentsatu, nino euskalkiak ez daude gaurko mugetan. Zau da Arabarra. Ezagutu Euskal Herri hau nola eben, hor bai, ikusten duzu, eta kuriosoa, errege batek poblau. Euskalkiak ez dira Antzinekoak. Honek zer egin ebien, lehenengo euskara batua, euskara literarioa. Moten dau, euskara batua goza arraroa dala, orain 1928an, bigarren alegin bat egiten da, zau, bertan bera, Nafarroa garaia, Frantziaren menpe gelditzen danean, adios Madrid, barriro gertatzen da, egualdean gertatu dena, beste estatu eta potente baten barruan gelditzen zarenean, zer du egiten da. Garaia harretan herria da lurra, baina lurra pais erderaz edo frantzesez pais bask. Humboldt ekarri banona baskuri esanez, baina bask ziren bakarrik iparraldeko jendea, tierra de baskos. Iparraldea zan tierra de baskos, koez ginen baskos, garaia harretan. Kurioso da, zelan mentalitate hori apurtzen dugun, ezta? Erderaz, euskaraz beti zen gara euskaldunak, baina erderaz gugien bizkainos, denak. Eta iparraldea zen baskos, bereizten dabe. Eta Humboldtek eboluzkun izen komun bat guztioi, baskos, erderaz, baskos, baina txuet, beste izpentsa bat. Hori da eson, kanpotik emondakoa. Eta gainbera, egoaldean, garai horretan dago. Bai Araban, bai Nafarroa garaian. Mazazpi eba sortxigarren mendea, baina Bizkaian ez, Gipuzkoan ez, Arabako mendialdean ez. Orduen ondorioa, gutxi gara, konbentzitu bazaituzten, ez dela dateko zorri gura kantatu gehiagaz. Euskararen muga historikoak gure indar politikoaren araberakoak izan dira. Gure estatuaren historia da, gure Euskararen muga gure historia politikoa da. Non poderea galdu, euskara galdu egiten da. Ez da txineko gauza. Gaur behi hirietan, bardin gertatu jako horrein dela gutxi, edo pentsatu gaurko mapa, euskal mapa, eta bardina da. Euskaldunak atxera goaz, poderea galtzen dugun atxarrik kanpoko jentea datorrenean, euskara beha atxera doa, eta ez badeko poderea hori gainditzeko, holan da. Horren zehatik mantendu da, ez deko, horren zehatik nik proposatutako formula honek akatz bat daukaz, ez dago bazaltzen, konkistatuta gero, zehatik Bizkaian ez da galtzen, atuan ez, momentuan ez da galtzen, 12. mendetik, ikustiko gure arte euskara berbagin da. Horren zehatik mantendu zen. Eta hori oso ondo ikusten da arratin. Foruak, foruengatik. Ze bai, estatua galdu zen, baina gubiti izan gara, tierra, provincias sentas, tierras separadas, territorios forales, territorios forales. Azken erarte, izan gara territorios forales, azken egun erarte. Horiz baduzu ezagutzen da Santageda, ez? Pinaburun. Orain dipatzen gara, Pinaburun, horrek bolak dira aiaran, zean egiten zen bosketa, zean dena gauza guztien izenak sartu, atara, eta zu alkate orde, zu rengoa. Holan, zan.
Demokratia direkta. Egin partidua dagoz, eta horrek dira demokrazia representatiba. Hutsaren urrena honen onduan, ezta? Ez no, hortaz bero egiten gaur, ez oso kritiko izango. Hautso batxarra ledania kofradiak esaten da, narratin. Kofradia de, zean hori zagutzen du gehiago, zean hori badakizu, zean justu dakizu, kofradia. Eta kofradia horrek, ja 8. mendean, badakiguz, basagozala, basaude hausune horiek. Hausune horiek, Otxegimendia, Zuagartea, Igorreko bezuan, bostak arratin, hor badauz astarnak herri bat zegoela 8. mendean. Diman zer dau, hori esan dakoa, krisket hori daukazue, zosortzatu da, Arrieta Bason, eta Maria Magdalena Lamindanoko Amaikako umandeko estela hori deko zuen. Eta dokumentu baten, badeko zuen hor, buruzagi bat, representante bat. 1972 urtean. Don Sancho, hori Nafartik datorren paisena izaten da, Dima konfirma. Dokumentu baten, konfirmaten dago Dimako senyore honek. Ez? 22. mendean, hori da, lehango Dimatarra. Dokumentatua. Eta, zelan funtzionatzen eban, sorresa. Hemen ondino ondo ikusten da arratin. Hausune bakoitzak, zeukan baserri bakoitzak, boskatzen da, hor joaten zara zentrora, hemen gero arratiko zentroa segurante arantzasun egon gozan, bentsatan egon zegoen Espaua eta guztio zer da bestea, baina egon zan buruzagia, Elizako buruzagia, arantzasun, hori egon zan batxarra arratikoa, eta gero indadea sortzen danean Gernikako guzti hori, ara joango dira, ezta? Eta, apurre da betik gora. Eta sari ordezkariak. Osa, ez da gaur bezala, zu boskatu egiten duzu eta egiten dabe gure dabena. Ez. Herrian, hausunean, erabakitzen da zer esango dozun, eta zuzuaz hori esatera. Ez da, bardin, ez deko zer ikusik. Kostaten da, zen niri me kostaten da, baina, hori da Durangokoa. Eta batxar orokorretara hola joaten zen. Indadeka eta hausuneka ja ez, esan genuke, zuen kasuan, anti-iglesia esaten dena, ez? Elizateak joaten ziren. Kasualidadea, ez da. Eta foro guztia bardina dira, bai, Lapurdikoak, komunean, lekuaten berezitasunak, Bizkaikoak eta Gipuzkoak. Eta hori bakarrik gertatu alda, batera egun zirelako. Eta bakarrik gertatu alda, 12. mendeatik atxera. Ordutik egon bardira idatzi, ez idatzita, baina bai, holan antolatuta, bestela ez iran komunak izango. Bai, lurre komunaletan, bai, erentzi gauzetan, bardina dira. Lapurdikoak, Bizkaikoak, Arabakoak, denak dira bardinak. Eta ezberdinak inguruko guztietatik. Bakarri da aukera bat, lehenagokoak izatea, 10. mendekoa bentsan. Bebe, sustraia, edo, beti dauz ezberdin. Lehenengo dokumentatutako euskararen kontrako epaia edo, Karl Bosgarren, konkista ostean. Bizkaiko juntetara joateko, izan bagara, arraigados, abonados, hábiles, suficientes, de buena forma y conciencia, mayores de 25 años, de los más honrados del concejo da usolo junta hori, que supieran castellano, leer y escribir, eta da puta bat, ino que sei, escribir gutxik, eta ez, erderaz, aurkitu duen, 1880ko bosketan, nire garraiko antxiniko altuna harrek, ezekien idazten, ez irakurtzen nire erderaz, agertzen da honan, bota, eta no sabe leer ni escribir agertzen da, dokumentu, pentsatu garai honetan, zenbatek zekien erderaz ja milagro, eta idatzi eta irakurri, bakarrik lae superelite. Azkenean egiten duzuenak, superelite hori emon, dokumentatua da, 17-18 mendean, atxera botatzea, juntetatik etorritako jendea, sekilako erderarik, eta hala ere, sekienak, hain gutxi edo hain eskaz sekien, ze dokumentatuta dago ere bai, askotan itxuli behar izan zala, eta askotan aktak be euskeraz pasatu behar izan zela, denak ulertzeko. Pentsatu, eta azkenekoa zan, mekoa, dimakoa, Zamakola garaikoa. Zamakola garaia, oraindik, berak euskeraz egin behar izan eban, denak ulertzeko, eta akta bietan dago. Orain ez dagoela. Baina eraso bortitzena euskera, katalana eta hizkuntza guztien kontra borboiekin etorri zen. Borboiak, 1700 urtean etorri
etorri zirenean, hau da lehenengo borboia, Felipe esaten da. Ezekien ez, 56 urte gobernatzen eta ez zuen gaztelaniaz ikasi. Beratxako oso zaila zan bigarren mailako hizkuntza bat, bera frantsesez. Ikasi bat eta frantses berbetan amaitu eban. Burutik ezagoen sano, Miguel bat zala pentsaten eban, Anita bat, eta oso sano tal, baina, izan zen oso pertsonai eskasa gure historian. Dekretos de nueva planta. Beraren kontra aritu ziren katalanak eta Aragoiko koroia orokorrean, Austriaren alde, eta gu zorionez, Austriaren aldea ibili gine eta gure kontra berandu etorri ziren. 1700 urtetik aurrera, katalanak buruz bera ipintzen dabe erregea, beti ikusiko dozue, katalanen ikusten dozu beti buruz bera egiten dabe pertsona, zemetik aurrera, hizkuntzaren kontra oso bortizki hasi ziren castellanoaren alde. Humboldtek esan eban 1800 urtean. En menos de un siglo, 1900 urtean, quizá desaparezca el vascuence de la lista de las lenguas vivas. Euskararen esaten dabe beti, euskararen kontra bada forma natural. Natural ez dau ezer ez munduan. Ikusiko dugu zean lortu ebien orain erderaz dekitea. Lehenengo gerra karlistan daudatu bat oso importantea. 1900 urtean, Bizkaiko 87 euskaldun ere bakarra zan, eta 1800 urtean, Madariaga da historialari baten eta lan bat. Eta kalkulatzen da 83ak, Bizkaiko 83ak euskera sekiela, lehenengo gerra karlista esaten dugu, eta ez genduke horrela berbaingo. Esan behar genduke gerra forala. Hemen ez gara altxatu, erregin bat eta erroge baten alde. Hemen altxatu gara foroen alde. Eta hori ez da argia da, hiperarkia. Eta hori da, umei testotan, umeen kastoletan ez dana azaltzen. Beti gara atxerako jentea, moderna, liberala franco zan. Liberala San Primo de Rivera. Horre dira liberala, Cánovas del Castillo. Racista, esclavista, dena. Horre dira liberala da Trump, A ver, ez da liberala bez, gine dauz erraz. Baina, horrek dira liberala, betzen da liberala oza polita. Dala, ez dakizegatik. Baina, umeeko lan hartzen dabe, gazteiko lan hartzen dabe. Liberalak eta atxerakoia karlistak. Gezurra da, baina gezur borobil bat. Eta gure kasuan, astakeri bat, zuzenean. Bueno, ia salatzen naiz. Baina oso importantea dira gerra karlistak. 36koa gerra baino importanteagoa da herri honetan. Gerra foralak. Ez cosas bi importanteagoa. Daba anedota bat, lehengo gerra karlista eta gero, dago ze Gerniken, eta esaten dabe, zer, foroen alde egingo dugu barriro, eta zegoen generala, Marotoren ordezkoa, karlista baina txarra, kokerra, espainolen aldekoa, larrabetxukoa zan bera, eta zartzen, barriro altxaten bagara, etorriko dira barriro Espainiatik liberalak, Espainiatik etortzen ziren liberalak, ziren, euskerak ziren giriak, giri gelitu da como extranjero, eta hori da euskalitza, kiristinoak etortzen zirelako kanpotik, peseteroa, peseta bategatik borrokatzen hemen miliziak zegozan, foroak zegozan, gu defendatu behar dugu Dima, gu defendatu behar dugu Baiara. Eta mesa ostean, altxetan ginen, gure armekaz, eta gure bursaria edo kapitaian normalean zan tipo bat importantea eta armaz pasekina, baina beste urte genekin ez ez. Eta horretik egon ziren gerra karlistak. Ze armak zegozan, hemen, udaletxean, ez dakit dagoen udaletxean, baina udaletxean zegozan eskutatuta, hori Suizan dago, Suizako modeloa eta gurea berdin izan, orain Suizan dago modeloa. Eta zer gertatu zen, 1900 urtean, gerra hori galdu gendula. Eta behin foro galduta, akabo. Eta ikusiko dugu, adibide batega zer gertatu zen. Baiara horretan, baina saldu genezakela horrekorrela. Madrileko al imparcial, quitarle los fueron lo suficiente, ahora a por la lengua. Vale. Hau da erronkari. Eta epinetxo nahiz eta luzea izan, ze oso ondo agertzen da, zelan desagertu zen erronkari. Euskera. Eta balio dau, orotarako, guztirako. Azkeneko euskalduna 1957an hil zen. Gerra karlista hasi aurretik ez egon erdodunik. 0. Bigarren gerra karlista zezanean ez egon erdodunik. 0. Handik egun urtera ez egon euskaldunik. 1877, inicia la separación euskera. Abolición de los fueros, supuso la aparición de las fronteras. Claro, erronkariko euskera da zubiroko dialektoa, bardine. Ze horrek beti konotazioa, konexioa daukate bestekoa aldekoekaz.
Ze muga zegoen Frantzien eta zegoen Ebron. Hemen ez zegoen mugarik. Ez ekonomikorik, ez asentatzeko ez ez. Paseo zinen Zuberora, eta komertzioa oso harina zen, erronkari eta Zuberoagaz. Eta bertoko euskalkia galdu zala, Zuberoko euskalkia da. Ese mismo año, eta oso importante, eta batzuk hemen bizi izan duzu seguro, maestros no euskaldunes que prohíben y castigan las escuelas. Eraztuna eta historia guzti hori. Seguidamente por la carretera hasta Izaba, siendo un foco de castellanización, llegaron un montón de forasteros. Zer gertatzen zen? Gu estatu baten barruan bezala funtzionatzen genuen. Bizkaira eta bizkaino izateko oso zaila zen. Ezin zan etorri edozein eta hemen asentatu lurra bat erosi eta horrela. Komunala nire goina. Eta lortzen bazen duen ere, bategaz kondu zarelako da, eta duen, zure zemela, horrek bai. Etortzea una familia eta asintatzea, izango zen gaur, frantzera joatea eta frantzez nazionalitatea lortu, baina zailago horrendik. Zaila zen. Fogatik, forua, babes hori, arau, forua ez dira legediak, politika egiteko modu bat, eta batzuk, eta oso importantea da. Eta hau nik bizi izan dut, baina orain dela gutxi. De la conjunción de estos factores surgió el sentimiento y la sensación de uso de la secuencia, algo poco práctico, sabiéndose además que la capital, Iruña, era sinónimo de incultura. Eta hori da sartu gaituztena azken momentura arte. Nik hori bizi izan du Galdakan. Kumean nintzenean, etorri ziren 100.000 pertsona. Eta jaio zenean, 7.800 biztanez euskan Galdakanok, denak euskaldunak, jaio nintzenean, 7.800 ziren euskaldun, eta beste 21.000 ez. Torri ziren, 21.000 pertsona generazio baten. Non, guk ezin genuen euskeraz berbagin, nire gurasoek, nire aitite guztiek euskaldun jaio ziren ere bakarrak, nire mama bat ezekien azkenean erderarik, eta nire gurasoekorekin erderaz berbagiten egin. Ez eta euskaldun izan, eta orain euskeraz berbagiten dabe. Baina beti erderaz erantzun beharra, segatik, represiogatik. Hori, ez dut liburutan irakurri hori etxean ikusi dut. Eta niri askotan esan duzti, eta seguro zuen ere bai, Aldeano. Ez? Eta niri bate izan utxan, Aldeano, zisa, de Etxebarri. Bueno, tiene más pequeño que yo, si soy de Galdakano. ¿Qué me estás diciendo? Si yo tengo una carrera, 2 carreras y 3 másters, creo que has acabado la GB. Sé 3 idiomas, tú sabes uno. ¿Qué me estás contando? Porque sé euskera, yo soy aldeano yo, y tú. Pues no me digas a nivel cultural, a la altura del zapato. Aldeano, nintzen euskeraz nekiela. Eta hori gertatu eta niri horrein dela gutxi. Ez espatiko gozera, ez pentsau. Horrein noiz bai, entzun behar izan dugu hori. Zer da hori? Ba hori, euskera inkultura. Eta ikusiko dugu, importantea. Legeak, esaten da bez, berezkoa da. Berezkoa dira honek, legeak. 1800 batean. Representar, captar, valer piezas que no sean idioma castellano. Frantzian bardina, eskolak euskaldunak. Eskolak frantzese, euskaldunak be frantzese egin behar. Espainian, barriro, eskolak zigor fizikoak. Dokumentatuta, lehenengo 1803 urtean, bada dokumentatua unbei bat jipoitzea euskeraz berbakitea. Frantzian, Moiano legea, eskola guztia, barriro, barriro, zeatik zebila lortzen, erabat implantatzea. Los instrumentos públicos que adaptarán en lengua castellana, no se admite ni una obra que no sea en castellano, eskola frantzeses, teléfonos eta telégrafos bakarrik castellanos egin behar da, ezin duzu euskeraz katalanes ez beregin. Ez dira lege guztiak, badauz gehiago, baina, bueno, mendeko oso gehiago. 1923an, lo mismo, liburuak ezin dira idatzi, ez ba, 1925an, ez dago euskal literatura, ezin zan egon, erkatuta dago. Bueno, lo mismo, maestros que no enseñen en castellano serán expulsados. Franco Bretik, bueno, tengo a Franco. Libros oficiales, todo en castellano, ¿vale? Vale, bien. Eta gero etorri ziren, Lehenengo República Frantzesa. Bueno, hau da, garai horretako, baina bentik identifikaten dugu con la Revolución Francesa, Frantzes iraultza hasi zanean, esaten da, Frantzia osoan bakarrik euniko 50-50 zekiela frantzes. Bitu, zelako datua, eta behin da berriro kontrastatua dago. Bakarrik Paris inguruan berro egiten zen frantzesa.
frantsesa berez ez da existitzen. Ez da existitzen. Frantzisko lehenengoak asmatutako dialekto bat da Paris inguruan berba egiten zana. Eta horiek ez daukate problemarik dialekto hori orain zabaltzeko eta asmatutako dialekto hori zabaltzeko. Italianoa Toskanako dialektoa da. Napoliesen ez da horrela berba egiten. Kaizko batek berba egiten dagoen moduan idatziko balu, barre batzuk botako gandu zan hemen. Que me dice mi amigo. Egiten dau idatzi batueraz, unifikau. Zakate problemarik, Gure arazo da, hori ez ikustea. Bai? Aleman idatzia ez da existitzen, gero izkeran. Eta aleman literario bat, komuna, alemanetxe berba egiten den toki guztietan egiten dara, baina gero ez da inor horrela berba egiten kalean, bai? Kanpotik euskaldun berriak, aleman berriak. Ikasten da, hizkuntza hori berba ez dara egiten. Bai? Bueno, moj por la patria. Zagutzen duzu abestia, ezta? Hala abestu duzu beste lehen. Habla el idioma del español. Bigarren eta lehenengo mundu gerra arte, esan gaztelania iparaduren sartu. Batez ere zuberoan, ez egiten frantzesik. Bigarren gerra mundu arte. Generazio guzti bat, bialdu bien gerra de frenta, fronte de guerra, eta galdu ziren generazio oso bat. Eta bertokoek hasi ziren frantsesa, edo frantses nazio hori maitatzen. Nazien erruz eta gerra honen erruz. Adurak dino sokaten frantses zenik edo kontzientziarik nimindurik ere. Papez. Deus bez. Frankola ez dutxuek kontatuko. Nik uste dut lagurtzen dala. Incendio de Gernika, kriminal mentira. Horretan, ez dena bezurra, eta dena, horretan uste dut. Nahikoa dara ezagutzen duz. Baina beti pintzatzen dugu, eta ipini dutxuen nahi, eta provokar. Beti da, Espainiako eskuma, ez da egia. Hau da PSOE da, muerte al euskera. Nosotros decimos como lo sentimos. Queremos que el gobierno que prohíba los juegos forales, euskaren aldeko domekan ingo duzuna, hori da juegos forales. Ensalza las costumbres de la región, tal, la literatura, 1889. Bere aldizkari ofizialean. Baina 1902an, 3an, 4an, kongresuan, leku guztietan hola berba egin dauzuek, gerra horretik, Eta bitu azainak zer dino. El republicano number 1. Tenemos que agradecer a Franco que nos haya resuelto el problema vasco, que ya es cosa del pasado. En cuestión de regionalismo nos entendemos antes y mejor con los falangistas que con los separatistas. Y si esas gentes van a descuartizar España, prefiero a Franco. Con Franco ya nos entenderemos nosotros, o nuestros hijos, o quien fuere. Pero esos hombres son inaguantables. Bueno, nire ditite gatik. Dimakoa zen ditite. Ez esan nire. Bueno, agorgoien. Eta, hau nio hartu natarrak da sortu dite. Badau, orain, hau ezagutuko duzu, eta hau apurka historialari hau, fama hartzen edo tal. Da Renoko katedraduna, Irujo eta Mezaga familia famosa, bere historialaria da, oso deian askotan agertzen dana. Eta honek liburu bariak egin dauz, Gernika liburu, Zematildako, 1700 hildako zenbatu ditu, izena bizenakaz, Gernikako bombardeak eta zematil ziren 1700 eta ez dakizen bat. 1700 goitik. Batzu ez da 100, 200, 1700, izena bizenakaz, non diren, akta de función guztia atara dago Irujoko. Eta lan horretan, berak bestea bat atara dago, genozidio Euskal Herria. Berak mugatzen da, 45, baina ikusiko dugu ni zabaldoko nahi bala, ni jaio nintzen dira arte behintzen. Genocidio no necesariamente es la destrucción inmediata de una nación. Hori da naziek egin ebena judioekin. Su significado expresa más bien un plan coordinado, compuesto por diferentes acciones destinadas a destruir los fundamentos esenciales de la vida de grupos nacionales con el objetivo de aniquilarlos. Dicho plan buscaría la desintegración de las instituciones políticas y sociales, la cultura, el lenguaje, los sentimientos nacionales, la religión y la existencia económica de los grupos nacionales. Genozida da espainolak Amerikan egin ebena, hori esaten da bezetx, baina zegoen kultura bat, zegoen herri batzuk, eta horrein ez dauz, era genozide bat, de libro. Ez da momentuan egin, baizik eta mendeetan, zu basoaz, eta ikusten baduzu, 17. 18. mendeko
testuak, esan zinke, han maia ez dela berba egiten inoiz, aimara ez dela egiten, bizirik ez balego jende hori, esango zenduko hori, ez da bezero ez berizkuntzan. Ez hilerrietan, ez dokumentuetan, momentu baten dena ez agertzen da. Hasieran bai, katolizismo horretan bai egiten dabe gauza batzu, baina gero, ez, gero, asakopako, aguantatu dabe, oso zabala delako. Kuriosidade bat, hori ezarete konturatu. Baina, mila Frank Wilsonean, Bizkaia zan, Espainiako probintziarik aberatzena. Zeran posible da. Ara traidoreak lehenengo gerra forala dakarriztan. Bigarren gerra foralean. 36an. Eta aberatzenak. Diktadura baten ondoren. Ez deko zentzurik. Ez? Bai, deko, noskiteko la. Aberatzenak, baina biztale gehien kilometro karratuko. Portugalet esan. Garaiaretan. 20.000 pertsona kilometro karratuko. Frank Wilsonean. Zeukan, Portugaletek. 20.000 pertsona kilometro karratuko. Indian, ez dut ez dagoela hori bez. Txinan ez dakit. Bai. Zer, eta plan hori existitzen da. Zan plan primavera norte deitzen da. Eta zan, bergura zan hori. Ezaten dago, gure lagun, un amuno hijo. El vascuence se extingue sin que haya fuerza humana que puede impedir su extinción. Muere por ley de vida, vean. O muere porque le dais. Irurogeta zazpian, ikusi dugu, eneko 93 edo zan Euskaldun ere bakarra, Karrantza eta punta horretan salbu, karterriko herri batzuetan galdu zala oraindik, eta Frank Wilsonean, eneko 25 bakarrik, denak elebidunak. Azkeneko Euskaldun ele bakarra garaiaretan diziren. Mama, 89an izan. 89an izan, mentzat aldakoko ele bakar azkena, seguramente. Eta ez bazan, baserri baten igual beste bat ezaten dozta. Baina garaiaretan izan azkenak, ziren. 2000 urtez geroz, ez dago Euskaldun ele bakarrik. Ez da existitzen. Ezagutzen duzu, ez da existitzen. Lehenengoz, eta hori ez dago inok esan. Gustatuko litzaidekan azken ele bakarra non izan zen. Monumentu bat egin diko. Orain dela gutxi hil zen aldakostar bat, emakume bat, eta bera esaten dago. Etorri zanean frankista gu kamarotean ganbaran eskutatu ginen. Zigenekin erderaz. Eta beldurrez, han pasak gendun hilabeteak. Eta gero hasi ginen irtetzen. Eta negozitzerakoan esaten dago. Dena pentsatzen ebien ezekila euskerarik. Eta bera esaten duzta, ez, erderarik. Eta ez, nik erderaz badakit baina, tokore egin. Eta hil zan, azkeneko 2 urteak zeban erderaz deus bez esan. Osa, onartik, puntu. 1963 urtean, holan zan Otxarkoaga. Holan zan San Antonio de Etxebarri. Zugarratien bizizire eta hobetu bizizare. Baina, nire Gran Bilbao horretan, San Ignacio. Deusto, holan zan. Txabolak, baina txabolak. Hau, tenak ekarritakoik, bakizu. Ez? Bueno, pinedota bezala, baina hemen gertatu zen eta ez deko zer ikusi galdako baten ikusi duguna, zer pasauri baten edo barakanda bat, ez deko zer ikusi. Nahi eta eginda dau plan bat estruktura, ez pentsatu daula aleatorio, ez. Horan, eginda nahi eta idatzita, tesi doktoral bat, katalan batena, demostratzen dauela, dokumentuekin zelan, frankistek hori aurrera atara gure ben. Normala izango zen, guzti hau eroatea ferrolera, bera ferrolekoa zen. Handauz, Galizian egon basari dute zeba esatura. Handauz, portu gurea baino handiagoak, ederragoak, handauz, ez dena Katalunian eta hona etorri zen. Kataluna ziren bigarren aberatzenak, gu aberatzenak. Egozen emigos de la patria, deko zentzari. Bai deko zentzua. Euskeran desagarpenaren zergaitia, hizkuntza bat ez da desagartzen, erabitan. Edo fizikoki desagartzen arazi duzulako, adibidez arabiarrak edo indiarrak Amerikan, edo arribarrak penintzulan, edo horrela, gugaz egiten ari direnak, ari dutenak, ari da bena. Bai? Diglosia, sindrome eta patologia del kolonizado, gu pentsatzen dugu, batzutan, inposatu behar dugu euskera. Nire inglesa, ez dozti galdetu, Eta gaztelanian ez, lan ikusiko dugu zen, inoiz dotxe galdetzen gaztelania jakin gure dozu. No existe. Inglesa jakin gure dozu, zuen biloak edo semeak. Ez dabe galdetzen, Inglesa eteko zu hau eta hau. Bardin da nahi baduzu modelo A, B, C, D o J. Eta inoiz da protestatzen. Eta ni,
Alegin naz inglesa ikasten eta ez dut amaitu ikasten. Eta ikasi dut orduak eta egun hasi Inglaterran bizitzen eta ez duzu ikasten ingles bat bezala. Kostatzen da pila bat, Barren da. Sekulan erdi batek, bere hizkuntza hitz egitari utz egiten, biolentzia fizikorik ez badago, bale? Ordu bete nahi neba, baina gora etorri naiz. Bueno, 5 minutu da. Handeak esaten eban, hemen euskeraz ez dakienak ez digu usten euskeraz egiten, baina hemen euskeraz jakinarren euskeraz mintzatzen ez denak ere ez digu usten euskeraz egiten. Egia da, baina da koherentziatuaren sindromea. Nik esan diau nahiago dut. Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten zutelako, estatu arrotzek berea inposatzen dutelako edo egutelako baizik. Ez da besterik. Zu Amazonasera zoaz, eta horien hizkuntza berra egiten dabe. Eta gaztelaniazuk egin aldozo, eta nosoz da mejor, baina ez dabe egingo gaztelaniaz badozu dara igortzen. Niz inglesez, ez erditu libura dekogoz internet, eta ez izditzen, derrigortu da, ez da besterik, ez da hemen magenia signorik. Lehen esan dugu burlak ez ziren erdi aroan. Hau da, el vizcaíno fingido. Cervatesen liburuan, utaz barra egiten dabe, vizcaíno. Azten da, pentsando vizcaíno, eskaldune, eta zari da, esan dugu bezala. Bueno, esan dia hartu dut, baina, bardin da, el vizcaíno fingido. El vizcaíno fingido eta Cervantesen barra egiten da utaz denbora guztien. Ez dakogulako erderarik, gaztelaniaz ez dakigulako, itxupen automatika egiten dugu, eta ez da zegoen ulertzen, barra egiten dabe. Baina, hau ez da, hain antxinekoa. Eta hau entzun dozu, pretender, irurogeta amaseian, Frantziako Paris Match, pretender enseñar física nuclear en catalán o vasco es de idiotas. Esaldia esan hori, katalan esan sartzen hor, bakarrik euskeraz ari zan, euskeragatik ari zan, hori ez dakiz ben. Erantzun dut txen hori, etxenik eta beste, etxebarri hori zen zara beste. Física nuclear, euskeraz irakasteko gauza bilakin behar dira. Euskera eta física nuclear. Hor, ikastola kumea izanik, matematikaz egiten euskeraz, karrera euskeraz egin daitezke, denak. Orain tontakeri bat emoten dago, urtea, Horan bintzatzen dago oraindik espainolak, Orain telebistan, en euskera no se puede decir todo, en euskera no se puede, hola entzun dugu, gente gazteari, gaurko, jende gazteari hori entzuten da, Broncanoren magazin horretan hori entzun dut pasaran urtean, el catalana honek Buenafuente eta besteak hori entzun dut ziet esaten, eta horrela, A ver, kama dices en euskera, hori entzun dut oraindik. Burla hori entzun dut oraindik. Baina hori mito hutsa da, euskera saia da. Zeran neuzten da hori. Nitzako ez? Nitzako inglesa da, saiakoa. Gaztelania, bueno, pentsa, Karreran ikasi neban ondo idazten, baina kostaiga eta bai ondo idazten, gaztelaniaz, euskeraz asko zor gueto, karo. Ama hizkuntza izanik, eta kastolan ibilitan, ez eta galdako baten izan, eta nola gozetan joan nintxe, eta garaiaretan lago azetan, ikeitxoko jentea, gernikako jentea zegoen, ez orain bezala. Bueno, ni unibertsitatean du nintzanean, euskeraz nekien hobeto idazten, gaztelaniaz baino. Horren, nitzako gaztelaniaz, zailagoa da. Nok esaten duzerran zaila da bez. Dau bakarrik, ikusten modazu interneten, bakarrik aurkituko duzue, estudio bat. Da, amerikanoa. Zeran ez? Silicon Valley famosoa. Hortxe dauze, Google eta guztiak. Enpresa hau, deitzen da Indibon, dedikatzen da IA-ren bitartez, inteligentzia artifizialaren bitartez, itzulketak itera. Edozein hizkuntza da. Hori saltzen da, edozein hizkuntza, arraro izan da ere, horiek inglesera edo beste hizkuntza batetik beste, arabiarratik euskerera hori saltzen da, hori da bere produktua. Orduen, horrekin dabe, lan oso handia, dagoen lanik handiena, deki base datos handia, inteligentzia artifizial handiena, eta hor sartu indabe, dagozan hizkuntza guztia. Deki, estudio handi bat, ero txiki bat, ja oso zehatza. Zer ikusten dabe, karo, zer da zaila, esan dut, bueno, hori ez deko zentsurik linguistikoki. Bai deko zentsua ikustea, honek, hartzen bat ditugu egun hizkuntza, zenbatek deki artikuloa izenaren aurretik, zenbatek atxetik, euskeraneko atxetik, gaztelaniak aurretik, zer da normalagoa. Euskeranea edo gaztelaniak. Ezagun munduko hizkuntzek, orokorrean zer daukate, atxetik edo aurretik. Aditza, atxetik edo aurretik, edo erdian, zer da normala. Gudeko gur bost bokal, hori da gaztelanari emondotxegun gauza bat, ez dakitek izuen, hori da guk emondakoa. Baina katalaneko sortxe du, eta frantzia beste sortxe du, ez dakizen bat. Hori zaitu egiten, nao, zein da orokorrena. Lan hori egin da, arraroena da Mexikoko hizkuntza bat, arruntena Indiakoa, eta 10
Zailen arraroen artean dago inglesa, frantsesa eta gaztelania. Eta euskera, 289-tik 210-garrena. Eta beste profundoan 2000 eta piko hizkuntzetik azkenekoa da euskera. Oda, euskera zelan egiten da, hori da arruntena beste hizkuntza guztiek hartuta. Eta arruntenetarikoa. Pentsatu. Zaila ez erreza, hori zuretzako. Arraroena, inglesa, frantsesa eta gaztelania. Euskaldunen portzentaia, bukatzen, lurraldeka, gorriak, portzentaia handiago, bestea gutxiago. Eta UNESCOk esaten dau, 2492 hizkuntzaren erdia arriskuan daudela. Klasifikatzen dau 6 ataletan. Lehenengo da ziurra, salbu dauden hizkuntzak. Guztiak, estatu propioa daukaten guztiak, salbu dauz. Bakarri dago ezin gutxi, bat adibidez, Irlandako Celta. Zeratik, 700 urtez, inglesek aspiratu izan zelako Irlanda. 1900 independizatu ziren barriro. 1900 urtetik, 1900 arte, inglesen menpe. Estatua sortu da benean, ia zegoen Celta berba egiten zabanik. Eta ez da lortu berreskuratu. Baina bai, derrigorrezkoa sinatura da, berez. Ez da, inoz galduko, segurek erabakitzen dabe, derrigorrezkoa den edo ez. Galdu ezin da galduia. Horien esku dago. Zaurgarria, euskera sartzen dabe zaurgarrien artean. Guzti salbu ez dauden hizkuntza, komek hitz egiten duten hizkuntza dira, baina esparruziak batzutan bakarrik etxean adibidez. Baina eskalean, bendin igual bai, kantatzen ez dabe berba egiten, oso gutxik. Eta 100% euskara gaur egun. Baina hau, arrisku ziurrenean, komek ez dute hizkuntza ikasten. 630 hizkuntza dago, aragoiera, bablea, baina da beba euskararen egoera iparraldean. Hartu indago hau, baina hau ere bai da, hainbat tokitan. Ez, erkidego honetan. Nafarroa garaian eta iparraldean, euskara hemen dau. Ez hor. Are gehiago esango txuet. Gure kasuan ere, nik arrisku ziurrenean jarriko neban. Ze horrez egoteko, erabilera 123 behar luke izan. Eta hori, datu hori ez dauka euskerak. 12,6 bakarrik berba egiten da kalean. Orokorrean hartuta. Horrekin gauz arrisku, gauz orbitartean. Zaurgarria eta arriskoa, depende non. Bai. Eta hezkuntza eskubideen deklarazio unibertsala dena bardina garela, UNESCOk ez dago onartu. Ez da, bai, zitzen da papelean. Indarrean ez, estatu guztiek ez badabe onartzen, hizkuntza guztiek eskubide bardina dekogu zala, utxaren horrena. Gu zer gara, hizkuntza gitxitua, zer hizkuntza gitxitua? Eta beste hizkuntza poderetsu batek aspiratutako hizkuntza gara. Hizkuntza gutxitua soziolinguistiko loturiko kontzeptua. Historian zehar edo gaur egun, bazterketa jasarpena edo bekoa pairatzen duen hizkuntza oro, jo daiteke gutxituakoa hizkuntza. Prozesu hau, botere publikoek, kontzientiki sortua eta sustatua izan daiteke. Hori da, ikusiko dago adibideak. Baina, egarri naturalago batean ere gerta daiteke, ez darako migrazio fenomenoaren ondorioaz. Hori da, datuak. Euskal Herrian, 800.000, 100.000 bat. Ia milioi batek, 900.000 batek daki euskaraz. Baina bitu beste kolumna hori, ez dut hori. 6.909 gutxi gara dauz, euskera, iztunen kopuran, 400. Pentsatu. Euskara txiki horretan, eta bezuko gudatu behar bako lehenik. Dote, elebidunak, gutxi gora bera, iparraldean, 1,13 badakiu amaikak hartzaile da, eta hemenko datu oso antzekoa dira. Nafarroa garaian, desastre hutsak, horrendik. Eta gaur, zer da euskera? Legala, ilegala, depende, non? Da tristea. Udan Treviñon, ez da existitzen. Horia, ni legala, ni alegala, ez ezebez. No es usted. Nezeta euskaldunak egon, eta ez existitzen, ofizialki. Ia 100. urtean, konkistatik kanpo gelditu zen lorraldeari. Iparraldean, Macron da hori, eta Macronentzako gora kote bask, gara turismoa, beti dani, eta euskera souvenir bat, gauza anekdotiko kulturala. Selektibitatea zin da euskera egin.
Ondino gazteek ikasten da, nik umetan ikastoletan hasi ginean barriro, aldakanoko ikastolan, hola izan zen. Hor ez genekien noiz arte ikasi algin duen euskaraz. 71koana, ondino Franco bizi zen, eta ez genekien. Momentu baten igual, erdera pasatu behar ginen. Institutuan ja erderaz jarraitzen zeben. Bakarrik euskaraz, hiru urtetik 8-10 urten arte. Ez genekien, zer gertatuko zen. Horan dauz, iparraldean oraindik, ez dakit ez gertatuko da, ikastolatik kanpo ez dago ezer, asignatura bat bez, euskaraz, euskarazko asignatura bez. Bueno, ikuda zu pelikula hori, izkarzoro bako mendigarra. Eta gure kasuan, da trampa izugarri bat, zein da, gugarako ofiziala, euskaldunak eta ardaldunak. Euskuntza eta gurea dirako ofizialak Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban bakarrik. Zer da hori? Dicho especialmente una lengua, que es oficial junto a otras lenguas. Zer suposatuko luke horrek? Egia balitz, administrazio guztia euskaldunak beharko zuela izan. Euskalduna eta ardalduna eta gaztela, biak. Hori ez bada ez dako ofiziala, hori da gezurra. Ni ertzain baten gana banoa eta erderaz egin badot, hori ez dako ofiziala. Osakidetzara banoa, bardin. Eta udaletxera banoa, bardin. Zen, non jarri dabe trampa. Baten zara, al panhispánico, pintzen da barreina, que es oso oficial en un lugar u otro, gainero pintzen da, coletilla, dauren, hablan dau. Que el principio general sigue siendo el de que puede valorarse como mérito no eliminatorio el conocimiento de las lenguas españolas diferentes del castellano. Segundo, que para concretas y determinadas plazas los poderes públicos cometen para determinadas plazas, hori ez dako ofiziala. Da gezurra, da papera. Paperean dako ofiziala. Egietan ez dako ofiziala. Are gehiago. Azkeneko urteetan zer gertatzen ari da. Aurrerantza egin gura dugunean, adibidez Donostiko municipalak biak euskaldunak, plaza guztiak euskalduna izatea, A2, B1, ez C1, B2 bat edo, ondo jakitea, baina normalito, Zer esan dabe epailek, bat euskaraz gehien jota, bestean egoina. Zer ondura daukate? Horrek egin da bena. Eurei derrigorri astea guk euskara ikastea. Euskaldunentzat ere eskubide berberak, emakumentzat, LGTBI, migrantentzako eta euskaldunentzat ez. Eta ikusten jurik egiten ari garena. Irtetzen gara Palestinaren alde eta gure alde, ez dago Palestinari gure alde. Ostia, gure egoera, zein da. Uniko 23 Bizkaian, elebidun, beste guztia, ez, Bizkaian, Dakizu zer dago, espainola izateko proba. Probatuko zenduko zuek. Egurtzen dutxuet. Ni seme alabekin egin do proba, eta penko, biak, 16 eta 18 urteaz. Txigrera ez dut egin, horrek gutxio. ¿Cómo se aprobó la Constitución? ¿Referéndum, por ley o lo mandó al rey? Azkenekoa. ¿Cuántas provincias hay en España? 52, 50 o 49? Ez den batek dakizu, musulman bat, kanpotik etorteko deusenek hori aprobatu behar da. Hori eta beste hau, queda flipantea. Pruebas de acceso A2 para ser español. Una prueba de comprensión lectura. 2 de comprensión auditiva. 2 de expresión e interacción. Ituzerako testua. Eta benetakoa, ez da nik asmatuko. Texto oficial para ser español. También he visto a Hamlet que se vuelve pronto a Rabat. Gertuko hau izateko pertsona horrentzat, argi daun horrentzat doan. Pentsatzen dozue hau, zebatek aprobatzen dabe hau espainol ere bai, Hau da, espainol izateko, basko izateko, hona etorri eta jazta, suficiente, erroldota. Espainol izateko, hostia, pedazo examen. Urtean paso behar duzu eta hori gainditu, Eta guk hau eskatuko bagenuke ona, zer izango inateke? Racistas, xenófobos, supremacistas. Hau ez dut eskatzen, hau da, dagoena. Hau da, realitatea. Frantzian, Espainian, Alemanian, Italian, Rusian, 180 estatuetan horrela da. Andorran berriki katalanare azterketa dakie. Diru auki gano zupila bat, eta gainera katalanesko azterketa bat. Andorran azkenekoa. Pasaren urtean egin da behori. Etorkizuna ikastolen esku nahikoa da. Ikastola modelo D barentzai.
egoki amaitzeko. Gau, beste barometro bada, Calvet barometroa, 500.000 hiztun baino gehiago daukaten hizkuntza guztiak dira 573, eta 10 faktore ikusten dabe. Interneten zauzen, zenbat, goetiko zuen blog, lehen hizkuntza den, edo bigarrena, liburu kopurua, 10. Euskara munduko 50. hizkuntza da. Bitu zelan dauzen beste 6.000 eta piko hizkuntza. Gure egoera da berezia, gurea delako, baina ez da hain ezberdina beste batzuekin konparatuz interneten, Twitterren, Wikipedian. Inbertsio publikoa behar dira. Ian ezin gara atzean galditu, funtzionatzen dabe. Nireko DeepSeek, ChatGPT, Grok, eta denak euskeraz erantzuten dabe, Ez da, zaila. Zuki pizten dozu hor, euskeratu hau, edo egindazuela burpen bat dimako historiaz, txarrikez bat egiten dau, hori esan motxuet, baina egiten da euskeraz, eta euskera ondoiko dezentea, mintzatu lertxeko modukoa. Denak egiten dabe, baina hori inbertsio bat da. Eta gure esku zer da, gure esku da horrelako gauzak egitea, oso lana. Beti egin duguna, lehen egin duzuena bestu, hori da gure esku. Hori egin dugu galdu. Dena izten badugu, podere publikoaren esku, aldotea gauz, Eta, etorkizun brillante bat egiteko, bakarri dago aukera bakarra. Barriro estatu hizkuntza izatea. Edo koofiziala, baina benetakoa. Benetako koofiziala, zer da hori? Derrigorrezkoa. Gaizu lan egin hemen, oso ondo. A ber, azterketa. Espainolekoa, gaztelakoa, turkadorekoa. Probatu dozu ez? Bueno, garbitu zenke pasterrak, baina provisionalki. Nahi baduzu ikasi. Espainola gure baduzu izan, ikasi baduzu. Euskalduna ez. Hori da nire iritzia para. Ez? Usatu egin ez larregi, baina hortze da dena. Aldeari, gure badazu, nahi ostean balortzen dute. Entzuten da, ez? Ez eskolean gorritu duzun estatu hizkuntzarena, hori ezinbesteko da. Besteko estaturik, gatza da, ez da hizkuntza egitea, baina debekoen gainean, lagunek hasta komentatu dut egun horraz, jende gitzi daki, baina azterkera bat hori patu duzu. Erren esan duzu, azterkera. 2008 aldiko azaroan, horrela jarra urtean, Eusko Jaurlaritzak berak, arkaut egindako oposaketa bat, oposaketa baten, ukatu egin dutzie batzuei, ahozko azterketa euskera zeitzen. Munduan ofiziala dan leku bakarrean, Eusko Jaurlaritzak berak ukatu du euskera. Solamen puntu horretaren dugu. Oin arte debekoak etorri dira, ikusiko Frantziatik, Espainiatik, baina, baina Jaurlaritzak berak. Orduan, batzuk ez duki oso garbi, estatu hizkuntza bat behar dugu. Hori gertatu, ez da zabaldu, ez da interesante dut, baina egin dugu. Eta ikaragarria. Nik hemen dagoen guztia interneten deko zuen nire blogean, liburuan, eta sakondu gure baduzue,